tua besterik ez da. Egunon, bai, Lazkaoko Maizpide Euskaltegian gaude eta horixe jakin nahi izan dugu. Ia magistratu horrek esan bezala, euskara ikasita ere, ia ezinezkoa den euskara ikastea, naiz eta ahalegina egin, edo jardunta eta saiatuta ikasterik badagoen. Gu Lazkaon B1 mailako ikasgela batean gaude, hemen jatorri anitzeko jendea dago, taldetxo hau euskara ikasten ari da goizeko 9:00 hasi du gaurko klase hau, eta talde honetan daudenen artean topatu dugu bat atentzioa eman diguna, bera Mikaela Goikoetxea da, eta Mikaela Estatu Batuetatik etorri da, Wyomingdik eta euskara ikasten ari da. Urria azaroa buelta hortan, etzenekien ia ezer euskeraz, eta orain gurekin hitz egiteko prestaude, ez da? Egunon, Mikaela? Egunon. Wyomingoa zara zu, Estatu Batuetakoa, zer egiten duzu Lazkaon euskara ikasten, zergatik ari zara hontan? Bueno, nire aita Gorriti Nafarroakoa da, eta euskalduna da, bertsolaria da, eta txikitatik euskara ikasi nahi nuen, eta hemen nago hori egiteko. Mikaela, aita bertsolaria duzu, Nafarra, euskalduna, baina zuk esan diguzu zurekin ez zuela euskaraz egiten, eta zuek iaz, orain urte bete etzenekiela ezer euskaraz. Ez. Etxean bakarrik ingelesez hitz egiten genuen, eta, hori, baina pasaden urtean klase bat hartu nuen euskal etxean, eta, ordu gutxi, orduan Euskal Herrira etorri nahi nuen, euskara ikastera, eta barnetegian ikasi idea ona iruditu zitzaidan. Noiztik zaudezu barnetegi honetan euskara ikasten? Urriatik, bai, Euskal Herrira etorri nintzen iraian, eta urrian hasi nintzen euskara ikasten hemen. Epaile baten argudioa daukagu gaur, ahoan, badakizu, onartu duela euskara oso zaila dela, eta ikasten ez baldin bada, igual normala ere badela, oso hizkuntza zaila delako. Horren zaila alda? Bueno, galdera zaila da eta komplikatua da. Nire kasua desberdina da, egia esan. Eta, alde batetik, nire aita euskalduna da, eta, ez nuen ikasi etxean, baina nire inguruan pixka bat entzun nuen. Baina beste aldetik sakrifizio asko egin behar dut, eta ez da hain erraza, eta lan asko egin behar dut, eta denbora asko pasatu behar dut euskara ikasten, eta ordu asko pasatu behar ditut klasean, eta gainera oso oso urrun nago nire familiatik eta herrialdetik, eta hori ez da hain erraza, baina azkenean niretzat merezi du, eta ikusiko dugu zer gertatuko den. Ikusita dago, ahaleginduta, eta naiz eta esfortzu handia egin behar izan duzun, euskaraz gurekin oso ondo aritu zara, eta urritik begira zenbat ikasi duzun, zorionak, Mikaela. Eskerrik asko. Esan dakoa, hemen, Maizpide Euskaltegian urtero 100 ikasle batzen dira, euskara ikastera, jatorri oso ezberdinetatik etortzen dira, eta geroz eta gehiago dira, azkenaldian, iparraldetik datozenak, izan erean meritu bezala hartzen